Baserriko kultura, esan genke, baserria berez da, bizileku bat, talde baten bizileku bat, produzitzeko edo bizimodu atarretzeko lekua, eta gero da, leku sakratu bet, eta kanposantue. Osea, zu jaio eta hil arte, zure bizitza guztia leku baten, eta leku horrek zentzu bat ematen dutzu zure bizitzari. Orduen, zure biografia guztie hor betetzen da zure dimensio guztiek hor asatzen dire. Osea, ez da kanpora joan behar, ez da beste leku batera beste gauza batzuen bile joan behar, osea, behar duzuna, gizakia izateko behar duzun gauza guztiek hor dekozuz, baserrien. Orduan, hori de, holan ikuspegi holistiko bat, osea, pertsonak ez teki aparteko zentzunik, holako talde baten, pertsonak talde batekoak diren neurrian, errekonozimiento batekin. Baina, errekonozimiento horrek taldeak emoten dutzu, etxe horrek emoten dutzu. Etxeak eukan eskubideak, ez pertsonak. Eta eskubide horrek, zugan altzeko, edo zuk eskubide horrek aprobetsatzeko, etxearen babespean bizin behar duzu. Orduen, kultura hori, basoren gizaldian apurtu iten da. Beste ekonomia bat datorrelako, beste industrializazioa datorrelako, gitzi asko urbanismoa datorrelako, da orduen gizaki individualak aparteko indarra hartzen da. Fenomen hori apurka-apurki moten da. Ze azken baten jentea bizi da, fenomeno misto baten, kultura mista baten, ez? Osea, bai baserrien ondino, da, orduen, industrian sartzen. Gizonezkoak fabriketara joaten ziren, andrak soloa mantentzeben, gero, gano da purbet euki, abe mantendu, ekonomia misto baten bizi izan dire. Erlegioak, danak kudeatze ban, osea, bai denpora, bai bizitzaren zentzua, hori taldearen batuk eta erlegioak emoteotzon, osea, baserriko eskatzan ritual guztie betetzen ziren, ritual erligiosoak dira. Esate bat edo, erresaria rezaban, jentea batu, umei erakatzi errezetan, hasan apurbet leku sagratu bat, leku sagratu bat. Horren, mentalidade barru horretan bizizan ziren. Euren bizitza ulertzeben erlegio bidetik.